Cuba Información. No me digan más, mentiroso, no me digan más. Matthew Urakanak, azken 10 urteotan Karibea zeharkatu duen bortitzenak, 500 eta 1000 hildako bitartean eragin ditu Haitin, 4 Dominikar Errepublikan eta 20 Estatu Batuetan, behin-behineko datuen arabera. Hondamendiaren larritasuna, hildako kopurua eta kalte materialak, oinarrizko argumentu informatiboa da, zalantzarik gabe. Baina edabideek ez diote jaramonik egiten horrekin loturiko gertakari bati, garrantzitsua izan arren. Urakan berak, indar suntzitzaile bera izanik ez du hildakorik utzi Kuban. Horren zergatia azaltzea, nazioarteko prentzaren zeregina izan beharko litzateke guztion interesarako. Baina berriz ere, independentzia ezak galarazi egin du. Duela egun batzuk, Mirta Koularrek Nazio Batuen Kubarako koordinatzaile egoiliarrak uharteko herritarren defentsa sistema goraipatu zuen. Eta hondamendi arriskua gutxitzeko sendai markoa delakoaren aplikazio adibide gisa aurkeztu zuen. Mirespen handiz begiratzen diogu herrialdea prest egoteko, eragina gutxitzeko eta pertsonen bizitzak salbatzeko egiten ari den ahaleginari. Gure ustez, mundu osorako eredua da. Kubak, bizitzak eta baliabide materialak babesteko egiten dituen inbertsioak apartekoak dira. Karibeko estatuen elkartearen idazkari nagusi, Jun Zumerrek ere azpimarratu zuen Kubak bizitzen galera ekiditeko egindako lana. Baina ez kezkatu. Nazioarteko prentzan ez duzue alako adierazpenik irakurriko, Kubako hedabideetan baino ez. Kuban pertsonen bizitzak babesteko eta prebentzioari begirako lanaren inguruko isiltasunari informazio arrazera bikoitza gehitu zitzaion. Esaterako, gaztelaniazko bi egunkari garrantzitsuenen aldetik, Madrilgo El País eta Miamin kide duen El Nuevo Herald. Matthew Urakana Estatu Batuetatik edo Haititik igaro zenean, kalte materialei eta gizakaltei buruzko oharrotzak zabaldu zituzten, erakundeetako eledunen adierazpenekin lagunduta. Estatu Batuetako hainbat estatutako gobernadoreak, gobernuzkanpoko erakunde handiak, Kubari buruzko oharrak ordea, kontaketa subjetibo baino subjetiboak ziren. Erabateko aulezi goeran zeuden ustezko kaltetuen adierazpen dramatiko ez apainduta. Egunkari bietan, Kubako gobernuak emandako datuei kopuru ofiziala gehitzen zizkieten amaierako ohar gisa, datuon sinesgarritasun eskasa azpimarratzeko. Estatu Batuetako agintariek urakanaren gainean emandako datuak aldiz, berriari gehitzen zizkioten iturria aipatu gabe. El Paisek Matthew Urakana Kubatik igaro izanari buruz argitaraturiko berri bakarra Joani Sánchez disidente kubatar ezagunak emandakoa izan zen, bitxiki. Eta uharteko kaltetuentzako estatu diru laguntzak beranduegi iritzi direla azpimarratzen zuen. Estatu Batuen, Dominikar Errepublikaren eta Haitiren kasuan ordea, El Paisek ohar bakar batean ere etzuen aipatu berreikuntzarako laguntzen eskasia edo atzerapena. El Nuevo Herald El País baino urrunago joan zen, Kubako gobernuak emandako kopuru ofizialak zalantzan jarri baitzituen. Urriaren 5ean, etxe zuria finantzatzen duten talde disidente bateko buruzagia den José Daniel Ferreren iritzi artikulua argitaratu zuen, El Huracán Matthew y las mentiras del régimen cubano izenburupean. Bertan zioen, hainbat zentzugabekeriaren artean, internet etetea etzela izan hurakanaren ondorioa, baizik eta gobernuak hartutako neurria mundura informazio alternatiboak elezitezen ekiditeko. Eta Kubako prentza ofizialak ia etzuela Matthew Urakanari buruz informatu. Hori sinestezina da. Izan ere, telebistek, irratiek, zein webguneek Urakanaren jarraipen sakona, etengabea eta ia monografikoa egin zuen. Eta gauza bera egin zuten astebete lehenago prebentziorako prestaketa lanen gainean ere. Estaldura horrek uharteko Nazio Batuen ordezkariaren berariazko aitorpena jaso zuen. Guztiz pentsaezina da, edabide handi horiek Kubako gobernuak egindako prebentzio eta evakuazio ekintzak aitortzea. Hori dela eta,
Matthew Urakana kubatik igaro zenean, era harrigarrian hildakorik eragin ez izana azaldu nahian, bi egunkariek irtenbide bera baliatu zuten, naturaz gaindikoa zen. El Nuevo Herald egunkarian, José Daniel Ferrerrek azaldu zuen, Kubako ekialdean espero zutela jainkoaren mesedea, eta Santiago Tarren zorionerako jainkoak entzun zien. El País egunkarian Joanni Sánchezek esan zuen Barakoa herrian otoitz egin zela. Dena azkar eta hildakorik gabe igaro zedin. Ondorioa, jainkoa izan zen eta ez herritarren defentsa Kuba Matthew Urakanetik salbatu zuena. Orain, kazetaritza salbatzea besterik ez da falta.